Donostiako Gran Slamaren finalerdiak ikusi ahal izango dituzue. Atera du Ezkurdiak sakea, eraman Laso, inolako eragozpenik gabe, lauter ditik ongi arrotua. Indartsu Laso. Oso, Eskuin sotamanoa. Aztertu. Eraman Joseba, nahikoa egin du. Erkin uzatutakoa. Eutsi Ezkurdiak, Laso. Ezker sotamanoa Arbizuarra. Erra. Denak osatzen baita. Eraman, hori ere zaila zuen. Eta pilotara errez jartzen da. Ekarin da. Berriz ere gurutzatu. Eraman, bila doa. Agarri gurutzatutakoa, baina bila ere zeinen ongi joan da. Eskuan ia denak jartzen ditu. Lehen txeago bidali digu Aitorrek Zarauztik. Ez du bat esanez, Laso Irujoren kalkoa duk. Eta ez dira kalkoak. Hori da, ez aukari haman komun asko dituzte. Hori da subritzea, hori da subritzea. Kolpeari baukionez, asko zere kolpe biziagokoa zuen. Ez zen Irujo, beste iztira zuen kolpea. Baina Unaik hain jotzailea izan gabe, hain elektrikoa izan gabe, hain besamutur bizia izan gabe, arrotu egiten du, gerria ongi sartzen dio, ia denak sartzen ditu eskuan. Posture guzik ditu. Gero errazoitik ematen dio. Alde guzitatik ongi jotzen du. Gero hankarin eda errez jartzen da pilotara, horre gero ematen dio pilotan bile, gero errezago joaten dare bai, mugitu egiten du pilota, eta nik uste ez, bakoitze den bezalakoa da, baino izaeraz edo daukea antza ondi, esan nahi dut partidun nola jokatzen duen, ez? Oso-oso erasokor, oso-oso aurrera, ez da iditza zein den, baino agian, ez da gita, asko pentsatu gabe pilotan iduitzen zain, ja, aurrera egita, benga. Senez. Hori da, senez jokatzen duela, arrek ala jokatzen zuen, eta honek ere ala jokatzen duela.